zer erran, ni bakarrik badut eskerrak emateko mendi taldeari, konbidatzeagatik kantatzera gure herrien. Vamos a cantar Amaiur gazten taldea eta mendi abesbatza. Digo lo único, dar las gracias a la Coral Mendi por habernos invitado a hacer este concierto. Prácticamente lo han hecho todos ellos, la organización, hasta los ensayos de OE, el que está aquí no ha hecho fundamento y... Así es que, mil eskeran behitz, eta, a ver, zuen guztok izaten. Espero dut behitz. Ze kantatu behar dugun, ez du nik nahi duen orden, baina pixketa menago izateko, ala, kantatiko dugu Nafarroa arragoa, gero hiru txito, en versión mixta Arraiarte no sé qué, gero Oilur eta bukatzeko Herribera. Eskira
emateko gaude. Digo que las gracias nosotros a Gaztelu taldea. Es verdad que nosotros fuimos los que echamos la idea, baina eurek hartu gaituzte euren etxean, eta gainera, zinez diozete modu honean hartu gaituztela. Espero dugu hola mantentzea egun. Arratsalde guztian, kontzertua eta gero ere. Gure saio hasteko agurra aukeratu dugu. Esta reverencia de honor para comenzar esta actuación. Eta hortan Maisu Gorka Fuentes izan dugu akordeoian del eskusoinu. Ondotik, abes batzat txikitu egiten dugu, eta bi izatik banatuko dugu. Lehenengo taldeak, Aleluya gara abestuko egin dugu, baina Aleluya zinez herriko hitu. El Aleluya que cantaremos, es verdad que pese a llevar ese título no es una canción sacra, no es muy conocida, es el Aleluya de Leonard Cohen, arreglado para coro por Roger Emerson, un cantautor, Leonard Cohen, que falleció en el 2016. Okerrez banez, orain dela bi urte egitzen, Leonard Cohen handia, eta berare hartu dugu partikula hau, eta hortan Ruth izan dugu, Ruth Etxebeste, pianoan, eskerien truko zaiguna. Zuek ez dute ikusten, uste dut, hortxe dago, eta honen ondotik, aldatu eginen dugu, izkuntzaz aldatuko dugu berriz, eta euskaraz abestuko ditugu Itxasua gara. Itxasua gara, sin duda, es una de las canciones pop más conocidas, gentzazkirena, Iñaute Lorrieta Gidari edo abeslari duen kantorena, eta Itxasua gara abestuko dute koruko gaztetxoen arena. Beraz, Aleluya eta Itxasua.
Claro, es diferente a Tesserri. Elizikoa, Aritzadarra eta Katxarin. Kanta bakarra da, baina gitan bi melodia biltzen ditu. Aritzadarrean, euskal melodien artean ezagunenetako da. Jesus Guridi, kompositore euskalduna hundiena izango dela, eta hundiena ez bada hundienetakoa, Arabarra, Gasteiztarra bera. Berak 10 melodías vascas sortu zuen orkestarako eta bertan bildu zuen. La primera melodía Aritzadarrean fue recogida por Guridi, Jesús Guridi, el gran músico, y la metió en sus 10 melodías vascas para orquesta. Dicen que es la obra hoy en día más interpretada a nivel mundial. Dicen que no pasa un día sin que sea interpretada en algún punto del mundo. Esta de las 10 melodías vascas, entre ellas Aritzadarra. Eta, gure nezurra hau ere Arabarrak, kompositoreak, melodia kemiri hau hartu eta Elizatikan konbenturaino edo Katxarinen doinoakin elkartu zuen. Bertze melodia izugarri bitua da eta kontatzen duena zera da, monja, egiterazkoa ere emakuntza, monja edo lekaine, bere despedida bere azken eguna. La segunda melodía es festiva de despedida a aquellas personas, aquellas chicas que iban a entrar en el convenio. Eta horren ondotik, betiko saioa bukatzeko, aur kanta bat abestuko dizugu. Aurrak lotaratzeko soinua. Uste dut eragin biolaia, esperemos que no os durmáis, pero la última canción será una nana, aurrak lotaratzeko soinua. Duetak, joan nazki iztuetan dituzuen, orain dela mendeta piku, eta orduan ja kontatu zen doinu zarra zela. Yeah.
que tenemos en Don Esteban, en Sant Esteban. De dimensiones también el autor. Eta hona etorrita, erabiline genuen, probestune genuen aukera, eta baiekol hori gu gozatzeko eta zuei gozatu alazteko espero. Hor bakarrik bi kanta bestuko. Cantaremos Tu Espectros, de Hilarion Eslava, Urlata Ragera, orain dela mende baten musikaria mundia ere. Hilarion Eslava sortu zuen hainbat obra, eta bat Tu Espectros izan da. Don Esteban badakizte bestetako patroia Pedro, San Pedro, horregatik urtero abesko Tu Espectros hau, eta gaur zuei eskiniko ditugu. Eta horren ondotik, Jesus Sorozabala Birianak sortutako salde bat. Salde hau ez dutu ezagutuko segurazki, nahiko berria da. Bere gileak bizi da, lan maiz etortzen zaigu Don Esteban gurekin abestera, eta berak eskini zigun salde hau. Una salde compuesta para el coro ciertamente de Gare, de la Reina, que también nos la cedió Jesús, el autor, ya gustatzen zaizkizu.